Hirugarren hiruhilabetekoa indartsu eta berrikuntzaekin dator Majori kiroldegian. Azken asteetan, gimnasioan hainbat makina berri sartu ditugu. Hip thrust, nire atzean dagoen hip thrust egiteko hau, eta eliptika berriak ere bai. Gainera, gimnasio osoa berrantolatu dugu. Erabiltzaileen erosotasuna bermatu nahian. Kardio makina guztiak alde batean ditugu, pisuzko dienak beste alde batean, luzaketa eremoa ere berritu dugu belar artifiziala jarriz, eta azkenik takilak ere jarri ditugu. Horrez gain, ikastaro eskaintza ere zabaldu ahal izan dugu gela berri honetan. Erdek isoka jarri ditugu eta entrenamentu funtzionalerako eremoa jarri dugu. Helburua, orditziar guztiontzat, kirol egitura, azpiegiturak hobetzea da.